Eta ausartentzat superbotereak ditu Euskaltelek. Ikusi hemen euskaltel.eus superdendak. Gorenaren erabakiari men eginda kartzelan sartu dute berriz Atristain ertzaintzak atxilotu du bart eguerdiko ordu batetan Donostiako Partez Zaharrean, behin-behinean aske utzi zuen, Espainiako Auzitegi Nazionaleko zigor sala berak agindu du hura espetxera itxularazteko. Hala, poliziak ez ditu 24 ordu ere behar izan Espainiako Auzitegi Gorenak herenegun emandako sententzia betearazteko, izan ere Atristain otsailaren 17an atera zen Martuteneko espetxetik, baina behin-behinean Espainiako Auzitegi Nazionalak erabaki zuen haren zigorra etetea. Gorenak Estrasburgoko sententzia Espainiako estatuan nola aplikatu behar zen erabakitzen zuen arte. Giza eskubideen Europako Auzitegiak urtarriaren 18an eman zuen Atristaini buruzko sententzia zuzen ere ebatzi zuen Espainiak euskal presoari prozesu justu eta ekitatezko bat izateko eskubidea eragutzi ziola, ez ziolako utzi konfiantzazko abokatu bat aukeratzen. Gorenak ez du hala ikusi ordea, izan ere Auzitegiak herenegun ebatzi zuen Atristainek inkomunikazioan egindako deklarazio ez gain, badirela bestelako froga gehiago haren aurka eta beraz ondorioztatu zuen deklarazio horiek gabe ere, epaiak zigor ondorio berera ailegatu izango liratekeela. Horren bestez Martuteneko espetxera eraman zuten atzo. Arratsaldeon guztioi, laster itzuliko gara Atristainen kasuarekin, badira ordea jarraian aipatu beharreko beste lerroburu batzuk. Kotizaziorik gabeko pentsioak 15% handitza adostu du Euskal Herria Bilduk Espainiako gobernuarekin. Koalizio sobiranistaren arabera, hilean 60 eta 100 euro inguru igoko dituzte, urte amaierara arte egongo da indarrean, eta 2023ko aurrekontuetan ere jasotza aurreikusten dute. Baina baita ere lortu dugu beste akordio importanteenak gero hori lege berria dalata. Alde batetik lortu dugu garantizatzea segurantza sozialeko kutxatik ez ateratzea euro bat erez fondo pribatuerentzat. Bigarrena, lortu dugu izorratzea eskumak zuen plan de pensiones pribatuentzat irabazi gehiago lortzea, eta hori izorratu dugu ere. Horretik pentsatzen dugu oso akordio importante da. Eta Pentsioez Euskal Herriko pentsioen mugimenduak bizikleta martxa bat egingo du ekainaren 13tik 25eran pentsio publiko duin, justu eta nahikoak eskatzeko azaldu duten 4 urte baino gehiago daramatzatela mobilizatzen eta denbora horretan pentsioak murrizten zituzten neurri batzuk irauli dituzten arren, ez dutela lortu beren eskaera nagusietako batzuk betetzea, batez ere gutxieneko pentsioa 1.080 eurokoa izateari dagokiona. Beraz, Eusko Jaurlaritzari eta Nafarroako gobernari eskatu diete 2023ko aurrekontuetan 1.080 eurora iristeko osagarri bat jaso dezatela. Bestera etorri zareten pentsiodun guztioi, gure mezua indartsuagoa izaten laguntzen duzuelako. Pentsiodunen mugimenduak Euskal Herriari bira emango dion bizikleta martxa antolatu du eta ekainaren 13tik 25era izango da, hain zuzen 13 etapa eta 700 kilometro baino gehiago egingo ditugu. Bestaldetik Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako barne produktu gordina 1% igo da 2022ko lehen hiruhilekoan eta hala elkarren ondoko 7 hiruhileko daramatza hazkuntzarekin Eustaten datuen arabera, aurreko urteko hiruhileko beraren aldean urte arteko hazkundea 5,7%koa izan da. Lurraldeetako BPJaren jakarari dagokionez 2022ko lehen hiruhilekoan Arabak urte arteko 5,7%ko hazkuntza izan du, Gipuzkoak 5,6%koa eta Bizkaiak 5,7%koa. Eustaten datuen arabera, eskaintzaren ikuspegitik sektore guztiek, lehen sektoreak izan ezik, hazkuntza positiboak izan dituzte urte arteko terminoetan, 2022ko lehen hiruhilekoan. Mercedesen zuzendaritzak Gasteizko lantokian 1.200 milioi euroko inbertsioa egitea proposatu dio enpresa batzordeari, instalazioen uneko almena bikoiztuko litzatekeelarik. Ostegun honetan aurkeztu die zuzendaritzak ahozko proposamena sindikatuetako ordezkariei hitzarmen berri bat adosteko aldebiak izaten ari diren negoziaketen testu inguruan. 1.200 milioi euroko inbertsioa epe luzera gauzatuko litzateke eta ibilgailu modelo berrien ekoizpena baimenduko luke, hala sindikatuek kezka azaldu dute, ez baitakite nola eragingo dien asmoak behar ginei ordea, albiste bikaintzat jodun Arantxa Tapia ekonomiaren garapeneko sailburuak.
Bai, noski Mercedesekin oso eskutikan lantzen ditugu hainbat gai, eta kasu honetan, PERTE aurkezterakoan adibidez, edo beste hainbat proiektu Mercedes garatu ahal izateko. Auto elektrikoaren inguruan egingo lirateken inbertsio berriak dira, baina baita ere gaur egun egiten direnak hobetu ahal izateko, eta nik uste dut albiste ikaragarri ona dela. Baina lan asko daukagu aurretikan, enpresa aleman potolo bat da, badira beste leku batzuk baita ere, Gasteiz lehiakorra da, eta guztion artean publiko eta pribatuak hau gauzatu egin behar dugu. Bestelakoan, gaurko osoko bilkuran Eusko Jaurlaritzako Berdintasun, Justizia eta Gizarte Politiketako sailburu Beatriz Artolazabalek iragarri du ekainaren 15ean aurkeztuko duela berdintasunaren aldeko eta emakumeen aurkako indarkeriarik gabeko bizitzen aldeko berri ituna. Eusko Legebiltzarreko osoko bilkurako kontrol saioan egin du iragarpena. Haren esanetan, sailaren esku daude itunak jasoko dituen konpromisoak. Haiek etorkizunari begiratzen dutela azaldu du eta gizarte osoari interpelatzen dietela bestelakoan. Ordea, Nafarroara begira jarriko gara orain, izan ere Euskal Irrekoa Iruñarekin lotzeko bideak aurrez aurre jarri ditu PSNek Geroa Baik eta Podemos aldu osatu duten gobernua eta Navarra Suma eskuineko koalizioa Bart Nafarroko Parlamentuan egindako kontrolerako saioan, Javier Esparzak egindako interpelazioan, PSOEren eta Euskal Herria Bilduren atzetik ibiltza egotzi dio Txibiteren gobernuari. Horri erantzunez, Fernando Ziriza Lurralde Kohesiorako Kontseilariak azpimarratu du, foru gobernuak lan diskretua egiten jarraituko duela abiadura handiko trena Nafarroara heldu dadin. Nafarroko gobernuak, Eusko Jaurlaritzak eta Espainiako gobernuak udan egingo dute Nafarroko trenbidearen eta Euskal Irrekoaren arteko loturari buruzko bilera. Bi aukera daude mahai gainean, Ezkio Gipuzkoa bihozko lotura izango litzatekena eta Gasteizkoa. Horri buruz Zirizak aipatu zuen diskrezioz ari direla lanean eta gaineratu zuen garrantzitsuena dela abiadura handiko trena Nafarroara iristean. Nahiz eta zuzenean proposamen baten alde ez egin, gogora ekarri zion Ezkiokoan 21 kilometroko tunela aurre ikusten dela eta zailtasun tekniko ugari dituela. Ostera Madrilek beste 155 milioi euro inbertituko ditu abiadura handiko trena Iruñeraino iritsi dadin. Eta bestelakoan erroburuekin bukatzeko asteburura begira osasun krisiak eragindako geldialdiaren ondoren, 3. azkenean Euskal Eskola Publikoaren aldeko 29. festa ospatuko dute igandean Arabako Errioxako Bastidan. Bertan beharrezko baliabideak exigituko dizkiote administrazioari, ikasle guztiei kalitatezko hezkuntza eman ahal izateko. Beraz, orain entzun dezagun jarraian Lourdes Imaz, Euskal Herriko ikasleen gurasoen elkarteko koordinatzailea. Balorean ipini nahi genuen, Arabako Errioxako ikastetxe publikoek egiten duten lana, Han, Euskal Herriko izkina batean daude, baina oso importanteak dira bertako ikaslei kalitatezko euskarazko irakaskuntza eskaintzeko eta hori balorean ipini nahi genuen, Eta gero, abeziarekin ere, bai pixkat esan nahi genuen, eskola publikoak bermatu behar diela ikasle guztiei, bizitzan nahi dutena izateko eskubide hori. Austrialeko lerroburuak horrela heldu diez eguneko argazkiari harridura eta kezka adierazi dute Eusko Alderdi Jeltzaleak, Euskal Herria Bilduk eta Elkarrekin Podemos hiru taldeek Eusko Legebiltzarrean Xabier Atristain atxilotzeko agindua dela eta Espainiako Auzitegi Gorenaren erabakian arbitrarioa dela eta ziurgabetasun juridiko sakona eragin duela uste dute, gaur aurkeztu duten adierazpenean irakurri daitekeenez. EAJak, Euskal Herria Bilduk eta Elkarrekin Podemosuk gogorarazi dute, Europako Giza Eskubideen Auzitegiak emaniko epaia argia eta bete beharrekoa zela, eta hortaz harrigarri zaie Espainiak sententzia hura aintzat hartu ez izana orain Atristain atzera ere espetxeratuta, Auzitegi Gorenak ziurgabetasun juridiko sakona eragin duela uste dute hiru taldeek. Errespetuz hartu genuen Europako Giza Eskubideen Auzitegiak Espainiaren aurkako Atristain auzian emandako epaia. Zeinaren arabera, Atristaini epaiketa justu bat izateko eskubidea urratu egin zitzaion. Inkomunikazio regimenaren aplikazioaren ondorioz. Sententzia honi jarraituz, Atristain aske geratu zen. Giza Eskubideen Auzitegi Gorenaren epaia argia, irmoa eta derrigorrez bete beharrekoa izanik, gure harridura adierazten dugu Auzitegi Gorenak sententzia aintzat ezartzea erabaki duelako. Erabaki arbitrario horrek ziurgabetasun juridiko sakona sortzen du gainera. Gure kezka ere adierazi nahi dugu,
bestelako alternatibak egonda ere, Atristain berehala espetxeratzeko agindua eman izanagatik. Ekonomia arlora jauzia aipatu gure erreburuetan ere Euskal Herriko pentsioen mugimenduak bizikleta martxa bat egingo du ekainaren 13-tik 25-era pentsio publiko duen justu eta nahikoak eskatzeko. Bestera etorri zareten pentsiodun guztioi, gure mezua indartsuagoa izaten laguntzen duzuelako. Pentsiodunen mugimenduak Euskal Herriari bira emango dion bizikleta martxa antolatu du eta ekainaren 13-tik 25-era izango da, hain zuzen 13 etapa eta 700 kilometro baino gehiago egingo ditugu. Lan gatazkekin lotuta ostera langileen artean beldurra zabaldu nahi duela egotzi diote sindikatuek Jaurlaritzari. Zigor Azpiolea Lab sindikatuko kide eta ITP Aero PCBko langileak egin ditu bart adierazpenok, baina Comisiones Obreras, Lab, SK, CNT, Hiru eta Estila sindikatuen izenean hitz egin du. Bat egin dutelako azken hilabeteetako lan gatazketan zigorturiko langilei babesa adierazteko. Izan ere sindikatuek emaniko datuen inguruan 24 langile inputatu dituzte eta askok jaso dituzte isun ekonomikoak. Isun horiek 3.000 eurorainokoak dira. Jaurlaritzari langile borrokak kriminalizatzea egotzi diote eta langile asko akusazio faltsupean atxilotzea era berean mozalegea aplikatzen ari dela leporatu diote eta iradoki diote gobera jarri beharko lukeela negoziazio mailak sustatzeko. Alde horretatik azaldu dute enplegu sailburu ordearekin bildu zirela urtarrilean gaia jorratzeko, baina ezin dutela balantze positiborik egin egoerari buelta emateko borondate falta duelako. Segurtasun sailari ere bilera eskatu zioten eta ez dute erantzunik jaso. Era berean azaldu dute kasu batzuetan Jaurlaritzak fiskaltzaren zigor eskaerak handitu dituela. Duela 2 urteko Bizkaiko metalgintzako lan hitzarmenaren negoziazioko protestetan atxiloturiko langile baten kasuan gertatu zen adibidetzat hartu dutenez fiskaltzak urtebeteko zigor eskaera egin zuen eta Jaurlaritzaren abokatuek 23 hilabetera handitu zuten. Arabako Errioxako 6 ikastetxetako guraso eta irakasleak buru belarri aritu dira azken hilabeteotan Euskal Eskola Publikoaren aldeko festa antolatzen. Igandeko jaia prestatzeaz gainera eskualdeko ikastetxe publikoen arteko harreman eta loturak indartu nahi dituztela adierazi dute. Etorkizunean helburu berberak lortzeko bidean elkarlanean jardun ahal izateko. Azken xedea Arabako Errioxako eta oro har Euskal Herriko ikasle guztiei kalitatezko hezkuntza eman ahal izatea dela azpimarratu dute antolatzaileek. Dena prest dute Bastidan Euskal Eskola Publikoaren jaiaren 29. edizioa ospatzeko. Duela 5 urte egin zen azkenekoz ikastetxe publikoen aldeko eguna Araban, Gasteizko Zabalgana auzoan, eta koronavirusak eragindako 2 urteko atzerapenaren ostean Arabara itzuli da jaia. 3. bete-betean asmatu dute eta Arabako Errioxak merezi zuen festa handia izango dute igandean hilaren 5ean. Azitik gora da aurtengo hitzordurako aukeratu duten leloa. Arabako Errioxako ikastetxe publikoak egiten ari diren lana nabarmendu nahi du Eige Gurasoen elkarteak ospakizun honetan, eta hori dela eta aukeratu dute Bastida 29. ediziorako. Izan ere, hiriburutik urrun eta Errioxako mugan egon arren, ezinbestekoak dira kalitatezko irakaskuntza euskaldun eta publikoa eskaintzeko. Balorean ipini nahi genuen, Arabako Errioxako ikastetxe publikoek egiten duten lana, han Euskal Herriko izkina batean daude, baina oso importanteak dira bertako ikaslei kalitatezko euskarazko irakaskuntza eskaintzeko, eta hori balorean ipini nahi genuen,
Hoi den bezala, festa eta aldarrikapena batuko dituzte. Ikastetxe publikoen eguneroko lana nabarmentzeaz gain, beharrezkoak dituzten baliabideak exigituko dizkiote administrazioari ikasle guztiei kalitatezko hezkuntza eman ahal izateko. Guk uste dugu badala garaia, benetan eskola publikoan oinarritutako hezkuntza sistema bat eraikitzeko, beti aldarrikatu izan dugu, eskola publikoak hasi egin behar duela, zabaldu egin behar dela eskaintza eta eskola publikoa izan behar dela benetan hezkuntza sistemaren ardatza. Ezin ahaztu zerritan sortu nintzen klase baten mundu oso batez aldakabitzen. Bada ospakizunaren aitzakiaz, begira zer izango dugun esku artean gurean Hamaika Telebistan. Nik ez dakituen nik handikan zen aideten izan, baina ikusiko nuke guztandiz Euskal Eskola Publikotik datorren edozein hiritar lehendakari. Hey, nik ez dakituen nik handikan zen aideten izan, baina ikusiko nuke guztandiz Euskal Eskola Publikotik datorren edozein hiritar lehendakari. Eta gaizadatuta hondakinei helduta Zubietako erraustegiak 86 geldialdi eta abiarazte jasan zituen bere bi errausketa lineetan. Martxan egon zen lehen urtean Europaren gomendioa geldialdi eta abio mota horiek saihestea denean. Aipatzekoa da 2021 urte osoan Bizkaiko Zabalgarbikoak 3 geldialdi baino ez dituela erregistratu. Udane Arbeo. Zubietako erraustegiak 86 geldialdi eta abiarazi jasan zituen funtzionamenduko lehen urtean. Zehazki 53 izan ziren lehen errausketa lerroan eta beste 33 bigarren errausketa lerroan. Europako araudiak ezartzen duenez mota horretako instalazioek etengabe funtzionatu behar dute, eta gehienez ere urtean geldialdi bat edo bi egin behar dira mantentze lanetarako. Adibidez, Bizkaiko Zabalgarbiko erraustegiak 3 geldialdi egin zituen 2021 osoan, eta horietako bat hilabetekoa, mantentze lanetarako programatuta zegoen. 86 geldialdiei eta abiaraztei buruzko datua Gorka Bueno telekomunikazioetako ingeniari eta iraunkortasunan espezialistak eta Carlos Arribas fisikari eta industria kutsaduran adituak egindako ikerketa batean jasota dago. Txostenean ikusten da arazo tekniko larriak daudela labeekin, batez ere bigarren lineakoarekin. Geldialdi eta abio kopuru hori ez da akats teknikoen kontua soilik. Geldiaraztearen eta abiaraztearen ondoriozko ingurumen ondorio larriak ere baditu, sortzen diren gasen eta osagai kutsatzaien isurketengatik. Gogoratu behar da Zubietan lehen Zaldibarrera eramaten ziren hondakinak errausten ari direla orain. Gurasosek azpimarratu du erabaki horrek hondakin arriskutsuak erraustea zekarrela abisatu zuela. Gipuzkoako hondakinen kudeaketak martxoan aurkeztutako datuen arabera susmoa egiaztatu da hondakin horien karakterizazio laginketak eskaintzen dituelako, hondakin arriskutsuen 18%rainoko osaerarekin, baimenik izan ezarren errausten ari direnak. Txosteneko datuei dagokienez Gurasosen iritziz zalantzan jartzen dute neurriz gaindikoa eta kutsatzailea den instalazio baten bideragarritasun teknikoa eta legala, baita kudeaketa porrota ere. Gogoratu behar da maiatzaren hasiera Zubietako erraustegiko transformadore nagusiak beste istripu industrial larri bat izan zuela. Gurasosek salatu zuenez elektrizitatea sortzeko eta sarean isurtzeko erabili ez zuena. Gaur egun erraustegia behin-behineko transformadore batekin ari da lanean, matxuratutako transformadorearen ordez. Ordea elikadura buru jabetza eta agroekologia bultzatu nahi dituen Tolosaldeako Lurtaro kooperatibaren bazkietza kanpainan abian dagoeneko. Elkarteak 300 bazkide lortu nahi ditu dena kooperatiboa abiatzeko. Elikadura katea berrantolatzeko proiektu zehatz eta praktikoak martxan jartzea da Lurtaroren helburua zuzen ere, eta horretarako eskualdeko ekoizle naiz herritarren arteko sarea josten du begira. Tolosaldean elikadura burujabetza bultzatu nahi duen herritar talde batek martxan du Lurtaro kooperatibaren bazkidetza kanpaina. Bi dira bultzatu nahi dituzten proiektuak, tokiko elikadura ardatz izango duen denda kooperatiba eta Tolosaldeko elikadura burujabetza bultzatzeko elikagaian ekoizpen kolektiboa. Proiektuari buruz gehiago jakin nahi, hona hemen kidetako batek kontatu diguna. Lurtaro proiektua sortzen da kezka batetik, kezka hori horren oinarria da dauzkagun konsumo ohiturak eta noski dauzkagun konsumo ohitura horiek nola eragiten duten ekoizpenean. Eta ikusten baldin badeu, ekoizpena krisi beten dago, eta gure konsumo ohiturak ere gero eta gero mundu zabalegan zabaltzaile eta desmadre total badago. Orduan kezka horitatik partitze dugu pixkat eta gure
ahalegina izango da, konsumitzaile antolatu, nun da konsumitzaile hori antolatuta, ondoren ekoizpena ere, eakutsiko dugu ze ekoiztu behar da, konsumo horren arabera. Eta noski biak lotuta dihoazte, eta printzipioz planteatzen dugu 300 bat pertsona nukleo bat osatzea, eta nukleo horren forma izango litzeke, denda forma bat egiko lugu nukleo horrek, eta hor juntatuko leke bai konsumitzaileek eta bai ekoizlek. Konsumon beharran arabera ekoizten joateko. Hoi da, azken baten lurtaron, nahiz eta ideiaz eta termino zabalagotan, baina printzipioz epe motxa dauzku lana da denda espazio hori sortu, 300 bazkidetzan pertsonaen nukleo bat, eta aldi beren ekoizpena ere alkarrekin osatzea. Realitate behiratze bali maieu, ekologikoa noski abanguardia izango da, hori egongo da lehenengo aukeratako bat, baina noski errealitatea ikusi ezkeo besteak ere leku izango du. Eske nahi eta nahi ezkoa da, zatik ez daukagu beharrain ekoizpen ekologikorik. Eta gaina ez dugu inora parte utzi nahi, beti ere ulertuta abanguardia pixkat izango ala, denok tirako baituna, poliki-poliki aberalmen haukun bideoitan oinarri jarriz aurre gaitiko. Berez, noski, hor konsumitzea ere, izango ditzeke, bai munduakiko dau krisis klimatikoan arabera eta gauza dauden hori aurreiteko da egokiena edo, ez? Baina bai ikusi behar dugu, atzetik ibilbidea daola, rekorri bat inbar da horre izteko, ekonomikoki iritsi inbar da horrea ere, eta da bide komplejo bat, eta hori dana ikusita, transizio maila bat edo markatzen dugu, pixkat, haukaun almena, poliki-poliki sinergiak horruntzera emateko. Asteburura begira jarrita aldiz, Gladys del Estal izango dute hainbatek egunotan gogoan, 1979ko ekainaren 3an, Tuteran Guardia Zibil batek hil zuen ekintzaile ekologista energia nuklearraren aurkako ekitaldi batean. Gaur 43 urte bete dira eta hainbat dira urteurnaren karietara antolatu diren ekimenak. Gaurko egunean 43 urte igaro dira Gladys del Estal ekintzaile ekologista zentro nuklearraren aurkako manifestazio batean hil zutenetik. 1979ko ekainaren 3an Amerikako Estatu Batuetako Harrisburgeko istripuaren ondoren energia nuklearraren aurkako nazioarteko jardunaldia deitu zuten. Euskal Herrian mobilizaziorako aukeratutako tokia Tutera izan zen, jaia eta aldarrikapena uztartzeko asmoz. Tutera aukeratzearen arrazoia teknologia nuklearraren arrisku militarra ere ikustaraztea izan zen, bardeetako bombardaketak ere salatzeko. 7.000 pertsona inguru elkartu ziren hitzaldi jota aldarrikapen eta jai giroan Tuterako kaleetan. Bazkalostean ordea festa amaitu eta polizia bortizki sartu zen modu baketsuan egiten ari ziren nuklearen aurkako ekitaldian. Pasabideak moztu zituzen eta abisurik eman gabe errepida zaintzen ari zen Guardia Zibila kolpeka hasi zen. Une horretan tiro bat eman zion buruan Gladys del Estal ekologista donostiarrari. Ambulatoriora eraman zuten erako hil egin zen, agenteek lurrean odolusten utzi baitzuten inori laguntza ematen utzi gabe. Guardia Zibila 1981ko abenduaren 14an epaitu zuten Iruñan, irregulartasunez betetako prozesu batean, eta urte eta erdiko kartzela zigorra ezarri zioten naiz eta ondoren ez zuen bete. Gladys del Estalek 23 urte zituen hil zutenean, Donostiako Egia auzoan bizi zen, enpresa txiki bateko informatika programatzailea zen eta kimikako ikasketekin uztartzen zuen bere lana. Ikasle izateaz gain Egiako ekologia taldeko eta Euskal Autonomia Erkidegoko batzorde antinuklearretako kide izan zen. Jarduera ekologista ugariren antolakuntzan parte hartu zuen, hala nola bizikleta martxetan eta Lemoizko zentral nuklearraren aurkako manifestazioetan. 43. urteurrena dela eta Eguzkik eta Gladys gogoan kolektiboak oroimen ekitaldia antolatu dute aurten ere Donostiako Kristina Enean. Ekitaldia eguerdiko 12etan izango da datorren igandean. Laguntalde bat 11:30 geratu da bulebarrean parkera bizikletaz joateko. Bestalde urtero bezala Tuteran ere omenaldi bat egingo da eta bestetik Gladysi buruzko liburu bat aurkeztuko da Donostiako Informatika Fakultatean.
Bada, asteburuan jasoko direnez, bada beste zer aipatu. Ekainaren 15ean Ernahiko 7 kide epaituko dituzte, iaz Euskal Herriko 4 hiriburuetan gazteen prekarietatearen aurka egindako mobilizazioei lotuta horixe salatu eta gazte auzipetuei babesa adierazteko manifestazioa deitu du Ernaik ekainaren 4 biharko, arratsaldeko 5:30 Bilboko plaza eliptikotik abiatuta. Naiz erratiak auzipetu bat Peio Zabarte elkarrizketatu du eta adierazi duenez epaiketa hasi baino lehen ere berme gutxirekin ekingo diote prozesuari, puntai poliziala dela iritzita. Irudia daudelako ikusten dena zelan egun horretan indarkeria erabili zuen bakarra ertzaintza izan zen, mobilizazio baketsu batzuen aurrean erabili zuen indarkeria, eta ertzaintzaren errelatoa justo kontrakoa da, eta hori bihurtzen da azken finean gure epaiketan froga bakarra. Euren arabera esen mobilizazio baketsu bat izan, eta azken finean ez dago beste froga esanguratsurik, ez baldin bada euren hitza. Horregaitik uste dugu montai polizial baten aurrean gaudela, naiz eta bestelako froga batzuk egon, irudiak eta abar, zigortu nahi gaituzte ertzainen hitza soilik kontuan hartuta. Bai, mobilizazioaren beharra ikusten dugu, gure kasuagatik, baina hortik arago ere antzeko forma duten beste hainbat eta hainbat kasuagatik, eta bereziki berresteko borrokan, berresteko bizitza duinen aldeko borrokan, eta kasu honetan gazteon bizitza duinen aldeko borroka horretan, eta beraz deia egitea ere gazteriari bihar Bilbon elkartzera. Igandan ordea, amaiuraldiak bataiaren 500 urteak gogoratuko ditu Nafarroa berriz altxak antolatuta begira. Datorren ekainaren 8ean, igandearekin, Amaiurko bataiaren 500. urteurrena gogoratzeko ekimen nagusia eta zentrala izanen da. Igande horretan, gertatutakoa eta iragana gogoratzetik haratago, burujabetzaren aldeko besta herrikoi eta erraldoia ospatuko dugu. Amaiuraldian ez goaz soilik historiaz aritzera. Amaiuraldian historia idaztera goaz. Gure herriaren memorian guztion ekarpena eta indarrarekin data hori zizelkatzera goaz. 500. urteurrena baliatuz, etorkizuneko burujabetzaren aldeko olatua gaurdanik egi bihurtzeko. Amaiurko bataian askatasunaren alde bizia emandakoei betiko argia zor diegulako. Burujabetza askatasuna delako. Ekainaren 8ekoa hitzordu ahaztezina izanen da, historikoa. Iragana, oraina eta etorkizuna elkartzen diren Amaiurko zelaietan topo eginen dugu. Gauzak horrela direla iritsi gara albistegiaren amaierara, uztailaren 15ean 500 urte beteko dira Gaztela eta Aragoiko erresumek Amaiurko setioari hasiera eman ziotenetik. Nafarroko erresistentzia osatu zutenei gorazarre egiteko eta bertan gertatua belaunaldi berrietara ekartzeko Brigadeloko taldeak Gaztelu Beltza kantaren bideoklipa aurkeztu du. Navarralde Fundazioarekin egin dute horretarako lan eta Odei Izarra izan da bideoa zuzendu duena. Hala bideoklip horrekin agurtuko zaituzte gaur, gainera Nafarroa itsasoraino iristen zela aldarrikatu zasten dute, inplizituki bada ere bideoa. Hala Idoia Tapia Eskabidean taldeko abeslaria itsasoari begira dagoela jota bat abestu zentzun daiteke, baina baita gero kantako beste zati batzuetan ere ura izan baitute kolaboratzaile Brigade Lokokoek, eta horren bestez gustatuko zaizuelakoan besterik ez aldetik hauek izan dira eguerdiak guran gaur utzi dituenak guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11 atarian asteburua izan. Amaiur Gaztelu baltzori berreun gudari oro sumin, zaintzen zaitu ben, zaldun onak, Navarraldez eginda bezin, berreun gudarik, Gaztelu